Amoroto, Bizkaia, 389 biztanleko herria. Markina, Gizaburuaga, Berritxu, Ispaster eta Mendesarekin egiten du muga. Hementxe, Amoroto 4 auzoz osatuta dago. Elexalde, Urrutia, Ugaran eta Odiaga. Banoa auzo horiek ezagutzera. Bueno, hemendik ez, kriston aldapa da ota. Ikusi ze arresi puska, eta hementxe buzoia. Etxean nun dago. Ezara, buzoia edo soldadore baten kaskoa. Ze misterioa. Ze Kristo. Lasai, irekitzen data. Hala, ikusi, Amorotoko plaza dirudiena. Ze herri polita. Amorotoko dago lau auzune. Adibidez, Eleixalde auzunea. Eleixalde auzunea, hortxe dago Amorotoko... Eleixalde auzunea. Lehenengo auzunea. Bai. Bigarren auzunea, Ugaran. Ugaran, oso. Hirugarrena, Odiaga. Odiaga, oso, bai. Eta laugarrena, Urrutia. Urrutia. Hori da. Eta gero, Udala. Bale. Lehenengo bosketan, Eleixalde dekoaz 3 zinegotzi. 3, oiza. Ugaranek 3 zinegotzi. Odiagak 3 zinegotzi eta Urrutiak 3 zinegotzi. Honetatik, bosketan bosto gehien eukidutu nahi, segiten da, zuzenean joaten da udaletxera. Orduan, lehenengo bosketan, Eleixaldetik bat, Ugarandi bat, Odiagati bat, Urrutiati bat, doaz udaletxera. Orduan, badako zuzenean, 4. Orduan, hemen gelditzen dira? Hemen gelditzen dira, 8. Orokorrien 8 gelditzen dira, ezta? 8 gelditzen dira. 8 horienek, bigarren bosketan, herri guztia botatzen dut. Denak. Eta hemendik, ataratzen dira 3 gehien bosketan hartzen duen parte. Bigarren bueltan, eta beste 3. 3. Eta honek egiten dute 7. 7? Beste arazo handi bat nozeaten da. Hemen daukagu guk 7 zinegotzi. Bai. Nok egiten du alkate Amoroton. Karo. Hori beste arazoa da. Eta nola aukeratzen duzu? Hori eurek zinegotziek, euren artean, eskanbila pilo bat izan da, euren artean, euren artean zein inok ez du nahi izan. Karo, ez du jendeak izan nahi. Ez, jendeak lan egiteko Amoroton dau, oso izugarria da. Bai. Baina alkatea beti dau arazoak. Beti arazoak. Lehen egoziran, oin behongo dira eta gero bezeguru azke behongo dira. Zer, hemen arbuzako zu, Vicente? Bai, hamixe. Bertan? Denpo hona dauta. Bale, oso ondo. Itxoin. Hemen itxengo izu? Bai, itxoin. Zer dago? Lebaza. Lehatza? Lebaza, arraina. Lebaza. Armusatzeko, osaltzeko? Ba. Ez dut hori sekule ikusi. Armusatzeko? Gehizendin, normalin gehizendin arraina. Osaltzeko, armusatzeko, Bale. Aipa, dios. Bueno, gozaldu egin biko, eza? Lehatza. Limoia ere bai pixkat? Limoia botatzen dioz pixkat? Ba, apurtxo, bai. Han. Bai. Hauze zeure armuzu, Vicente? Hauze jaten duzu bakarrik edo beste zoze? Ez na apurtxoa ganetik, ez nari. Honen gainetik, ez nia? Bai? Ba, han. Vale, zer ekezu,
Zer da, Vicente? Hartu tesnin. Hartu eta esnia. Hartu da zindako, zertxu, sopak. Sopak esateko lez. Vale. Ni uste gade. Lehenako jate guen txetia. Unesien lehenko jateguak. Lehenako. Bai. Bez ba. Zeue, Kastia zinien dago jatezen duen? Han. Euen inposek. Zauen inposek. Vicente, sasoi hartan arrainik eta bai goizien da? Bai, arraine. Zerzanipe, arrain. Orduan esan hon gaurko elekzioik eta ezta? Elegitzeko ta. Kreba. Ondo bizi gara. Oinondo bizia, Vicente? Ondo. Talutez nitelen, xe, ongo da, pensau bez. Honatx Amorotoko harta nagusia, herriko simbolo den zuhaitza, 100 urte ditu eta bertatik ikusi beharra dago ea nolakoa den. Ikusi harta, jarto, piporro, nagore angel, maitasuna ondo dago, baino, etzazu, 100 urte dituen harta zikindu mesedez. Bai, Ze auzo dago, Maider? Hau Urrutia auzoa. Urrutia auzoa, bai, nahiko urrutia da. Bai. Erki Maider, eta, hementz, zer da, 58. etxia? Ez. Etxeko zenbatik ez da? Ez. Hau da, ipintzen dit moskitxuk esartzeko, etxea. Ikusten hemen 58, lehio bakoitzian, eta Maider, esan diazu dela, moskitok esartzeko? Esartzeko etxea. Paper zuri 6 berde, rotulador baltza zipini bizuz, 58. Adios, nik ez nun sekula entzun nahi. Egitea, Maider? Eta zergatik da, nire da torte hori hori, no? Behorrek esaten nahi dau, marasmetxirala. Marasmetxi, Bai. Arnir Masaria ematen du. Bai, orduan estile horreatzen horren beste. Beraz, hoi pentsatzen dute moskituak 58 hoi dala. Hori da, bai. Eixo da, txala moton jateko esperantzan duguna. Adios, a ber, Zintzo, hau, zertako dakazu hemen, Zintzo? Ba, hemen hasi, eta Bai. gero hor nobimbrin erdinguruen, Bai. eruten dugu idaetara, Aha, batalerure, adios, da ekarri, da gero moton, burruntu zen ipini, adios. da oso osorik erretatxan. Eta Lauren lagunen artien. bai, herri osoa jaten dezu hor. Herrize, da herritxik kanpor asko, herrizen ez da laurenik. Goizeko bostetan azten da txala erreten. Goizeko bostetan? Goizeko bostetan. Arratzaldeko 8 txerdiztan jaten da txala. Ustia, denbora asko, ezta? Ba, baina, behar du, bastante behar du. alturan, da Bai, behar du. ondo erraten da horrek, Karo. Ez da erreza izango, ez da txala... Ez, profesionala izan bida. Bai. Da gero bandejetan zerbiten da behar, lehenengo sopie. Sopie. Aha. Da gero txala. Aha. Txala nahizun beste. Bai. Erdau eta nahizun beste, ure eta erdau eta hori. Importantia. Eta gero ganetik, kafe, kopa, ipuro y todo. Allí ez, ez da hori, Bai. Zer da hori, no fumar ez da. Ez da. Jo berbena baile hori izate zuen? Baili, gero, goizeko zeirek arte. Goizeko gauen, sos. Hori. Zintzo, ez hain zintzo, Zein dau hori. Esto, ¿cómo se llama? Juanchu, hori. Aztu izan. Musiki baten da? Bai, musika? Dantzan da ibiltzea zea, Zintzo? Nize, sostan. Hori da. Bueno, jantzan ikisi seklustu, baina ibili bai. Ibili. Abuelo kontura da, txala jatea. Txala gati, baina 2013-tik onutzen. 2013. Ez da betiko izan. 2003-tik aurrera. 2003 hasi ginen, orduntxe hasi. Handik onutzein da hori. Ba, egun ederra pasatzen du. Bai, egin polita. Etortzeko gogu ematen du, Zintzo. Etorretzen bideta zauz, etorretzen. Bueno, eskertzen da, Zintzo. Etorretzen, aurten etorretzen. 1 de diciembre zingo da aurten zapatue. Bai. Da, 25 euro. Ez, prezio oso ondo. Da ben pulido gaina. Ia eta baile eta hori dana, bai. Zintzo, eta txalak izena izata. Izenik ez dago horre, txalak. Honek izenik ez aldaka. Izenik ez dago. Eta aurreko urteko txalak ze izen izan dute? Ba, izen asko, baina burun usteko ez danak. Baina karrekotzen nahi bezu papela. Bai, izenen papela karrekotzen nahi bezu. Hemen, izenak, A ber. izenak eta pixu ez ema pixeu daude. Egin ja, adios, egin ja. 2003 Felisa. Gero Narcisa. Filomena. Barbarita.
Adelita. Adelita. Hau, ez da beste, xesen batekin gunez da, si Adelita se fue con todo. Bueno, kante goko, horrena. Sicili, Sicili, Mañoli, Beñoli. Baldomiro. Hori arras, esan. Arrasan, Hori isku zan. Isku. Rusi barik isku. Bale. Eta azkena, Serafina. Serafina azkanikua. Hemen urtetakoak ikusi ditxeu, baino, zintzo, hemen aurtengo izena. Onak ez dago, da, jak ez eusa osana, ben. Bai, aprobetxako dugu. Aprobetxako. Bai, jarriko dugu izena. Bai, hoxe. Zintzo, batallatu inberko dugu, ez da, pixka bat. Abadien ondo. Abadi ez animado gukingo dugu, pixka bat. Abadi eta monagilue. Abadita monagilue. Ekarriko zuen eukse osa. Vale, a ver. Ia. Lasaie, batallatzea gu ez da. Bueno. Amen, honea zarreleko zara. Ba, honekin ondo. Bezko zintzo, gauza bat, izenak ze karakteristik izan ikusen berezitasun. Euskaldunak, hori por supuesto, bata, alba da antxineko izen bat. Zeka, ongo ez tozu piniko. Ez tozu nahi? Ongo izen barrerik. Aitzan edo... Aitzan eta honen barrezetik. A ber, ba, utzi ez pentsatzen pixka bat. Enkarnita. Txintasbinta. Edo... Hori zer da. Arixena zinko da. Ez, el lista de los reyes godos. Ikasi hautzen duen. Erregari ez du bihar. Teresita. Ama hor ginen zira. Jennifer ez da? Hori amerikani da. Begoñita ez. Begoñita ez. Demetria. Demetria gustatzen zat. Demetria. Bueno, ba. A ver, zu abadia, ni mona. Bai, bale. Eta sala, batallatzen deu, Demetria esan diazu. Demetria, bai. Demetria izenarekin. In nomine Patri et Spiritus Sancti. Amen. Bueno, batallatu deu, Demetria. Honek ikusten dut hemen, periodikuak egunkari. Horrek abertzaldien. Honek irakurtzen duzuz? Bai, lehen nuen gorte periodikue. Correo Deia, Mundo Deportivo... Mundo Deportivo no. Zetik? Bapes. Zeatik hori, Maria? Bapes. Nada. Deportieta ez? Nada. Gustate ya bai ez lehituko. Baina ikusteko bai? Bai. Ze kirol, ze deporte? Futbola gustate zat, atletik irazten da beri. Futbola bakarri gustatzen zaizu, atletik irazten da beri. Ez da beri. Ez dela? Zelan da biloin atleti espaldizan? Txerto. Besterik, beste deporteik? Boseuek asko. Boxeu gustatzen jatzu? Bai. Barko guztitan, ikustu honek, boseu. Bariko guztietan? Euskal Telebistan? Beti, lehenengo pelota partidu eta gero boseu. Baina horre, ibiltzen dira muturrikuk eta maten. Bai, txakar, bere, bai geze. Eure dakiz esaten dozan. Da gustatzen jatzu? Gustatzen dut boseu, benetakue bada. Bai. Sei botatzen da den bera. Iltxerik iztu nahi. Ez, baina? Baina, ase bera, da honi horbizta botatzen bera. Irebazi da benak atxaetik irebazi dizela. Ez puntuetara. Karo, hor da formia irabazteko, kao edo puntuetara, ezta? Edo puntuetara. Da zuri gustatzen datu? Puntuetara ez datek uste. Da, oin aspaldian kao gutxi, zeratik uste duzu daula, hain kao gutxi. Tontu nahi da belako. Hola zin ibili. Bai. Da eman gutxi. Dese. Telebistan boxeu ez aparte ze ikusten duzu, gustatzen gatu beste zerbait? Ruletie uniko, ez da galtzen. Ruleta la fortuna, ez duzu galtzen? Ez da galtzen, ze gustatzen zat, bertan datozen preguntak, Bai, batzuk asartaten doaz. bai. Gustatzen zat, neko asartatzen. Asertatuako gustatzen gatzu. Asko. Da, asertatzen ez duzunien gitxio, baina... Ba, ezin dalako. Bertako, euskaldura da, bera presentadori da. Bai, da guapua, Bueno, Jorge Fernández. Jorge Fernández. Ez jatzu guapo iruditzen, eura? Uno de tantos. Jorge Fernández, uno de tanto. Zeu zara kamisako areaz. Ez da ondo hau preguntitina, aurrero neu guapoa, Maria? Uno de tantos, ez Zein gizon iruditzen zuri guapua? Bat izen bat esan likazu? Famoson bat, Famoson bat, Julio Iglesias ero. Ope, nada. Rafael tampoco. Rafael ere ez. Como cantante, muy bueno Rafael. Bai. Como cantante, Julio Julio Iglesias bai. Vaya, Guapo ez. para que te vale. Pedro Mari Goikotxea? Ba, beste sistema data, igual gehiago. Pedro Mari Goikotxea gehiago? Bai, más.
Ez Julio Iglesias, ez Rafael, da ez Jorge Fernández. Pedro Mari Goikotxea. Aukeratzekotan, elegitzekotan. Be, ondo esplikatu da gizona da. Baina guapu esan donik, Bueno, baterako nadana bestirako esartu ez ezingo. Horrek laurten elegi duzio, Pedro Mari Goikotxea. Maria, orduen gustatzatzu periodiko irakurtzia, boxeua, futbola, atletik egirazten da banean, Uniko. eta ruleta la fortuna zeuk asmatzen duzunean. Zorionak. Eskerrik asko. Bai. Bai, kauntzeko. Bai. Ondo, pixat inberi jaman dira, zuta, bora probatzeko galdakazu. Bai, baina, indumentaria, reglamentariokin jarriko jau. Bizan ilusi diken dio kontak. Bai. Belur pixaten maten dit, zaldinak, baino. Bai. Zupezako jendi esker pixat belurra galtzen. Hitzako muko zaldi ez egiat. Bai, bueno, ba. Venga, Bai, kontu. Hola jantzita, whisky bate, edateko gogoa, garezi? Kontu, mindau. Bueno, Juanto, Perpauta lau. zein txura ikusten jazen? Elegante hau. Bueno. John Wayne, autentiko hau. Jolo bat ikiko mun gerek, Bai, duelo gotar zazke. Nez aldit jazen? Hau, Spirit. Spirit. Bueno, a ver, John Wayne jasela, itxosan itzen? Besta beti. Apesta dut. Ia. The sun is sinking in. Hemen txe, guztua, Juantokin. Fikat, amuroto, hartan esaz ikusita. The red wing settles in. Ibiltzen zebe, jopa. Ibiltzen azteko hankeki, jo. Vale. Purple light. Kontu. Bueno, Juanto, zaldik inuzen zatio. Egun, Jota, momentu bat, Musikorta. Musikorta, bai. Hau zan lehenko behien korta. Hau behien korta zan? Behien korta zan, bai. Musikorta. Bai, ikusiko ez zeratik dan musikorta orain. Sartu. Kontuz animaligin, Musikorta. Hau da musikorta? Hau da. Jota, hau zer zan da, zer da? Hau da, hau zan lehen behien korta, Bai? eta orain da musikaren korta. Hemen musika egosten da, orain ja behirik ez, behiak kendu genituen da. Eta ipin zentuen estudio bat? Hori da. Orain dela 20 urte. Lekitioko lagun bat eta biok nahi genuen estudioa grabazio bat jarri, biok idei berdina geneuken, orduan elkarrekin jarri genuen hemen estudioa, altzatu genuen estruktura berria eta dana berrien genuen. Jota, zu lanbidez musikan eta zabiltza? Soinu teknikaria naiz, bai. Soinu teknikaria zera? Soinu teknikaria. Eta esan diazu, soinu mai bat konpontzen nahi zala? Bai. Hau da? Hauxe, bai. Erakutzeko diazu? Bai, noski, nola ez, ba. Hau da, soinu mai historiko bat, zuaitz. Soinu mai historikoa? Historikoa, zuk entzun dago diska asko hemen grabatuta daude. Soinu mai hontan? Bai. Baina, hemen musikortan bertan grabatuta? Ez, musikortan ez. Hau zan, Sosoa estudioko maila. Sosoa estudioa zeuden Galdakaon, Euskal Herriko musikaren historiako diska honenetarikoak hemen grabatuta daude. Tartean, Mikel Laboa, Itoiz, Ruper Ordorika, Oskorri, Izukaiz, bueno, Egan, ez dakit izen bat talde. Eta nolatan iritsi da zuena? Bueno, hau estudioa itxi zutenean, gero han egon zen urte asko abandonatuta, analogikoa da, handia, zarra, eta horren estropeatuko zen, norbait botako zuen bajera batera, eta han egon da, nik ez dakit, zenbat urte. Berraskuratu nuen, ikusi nuen da, ahotatu nuen. Kornerki dengo zaitzut, baina emango zute nik izan, kamiseta jantzi, gero atletiko bandera honekin. Hau da gure estandar, hemen daukagu, hemen daukagu kit kompleto, Ikusi, kornarreko. Atletiko estandar hau Bai, kamiseta jantzi. Bueno, gore, banetzako kornarreko. Hau da, kamiseta da, Bai. toperako, Bai, a ber, ba.
Hola, se va. Bueno, hemen txain naiz ni, kornerrekun kamiseta jartzen. Honen bidau, baina kornerkide baina ofizial, Jarri hor Beloniko. Bai, Jarri, Beloniko, zani jarri izan. Diego López de Aro. Nik, Asier, Bai. zu, Pagadi, Bai. izendaten zaitut kornerkide ofiziala. Bueno. In nomine del Patri, Espíritu Santo. Orain kornerreko koroia. Orain, imai duzu musitxo bat, bandera honi. Efectivamente, Eli, tragotxu bat, mesedez? Hoize, bueno, kornerkidei naiz, hemen montetu bat bestea, Asier esker, gaurko egune, ez natu Fenomeno. zezen duen pentsako. Venga, Topa, ezagun, topa. trendi zolan egiten da. Oida, venga. Tic-tac. A ver, hola, bai. Horani. Tic-tac, hoize. Hori. Gora korner. Da, gora kornerrekoa. Ta gora moto. Gora monoto. Ta gora ondarru. Hori. Hori da, kau esot. Ta gora zuek, izkineko bai.